Katua hilda. Mr. Bean, haizu, ekin lanari. Erakutsiko dizut. Ongi, segida. Apainketa eguna, gogoratzen? Olgeta geroko. Barkatu. Segi lanean! Chino polita. Scusa, ottana stante. No, We're done. Teddy, patekin was aan het winnen. Maar dat kind. Kunnon. Kaiser. Itu katu kalik. Kata mencoba bakarik. Asal tak tahu. Itu. Lekone tari. Vai.
Egunon. Neste Katumato. Katua. Aukera zuzen horrek. Jaskor. Hemen bai. No zaukala Sartu bam. Bai. Sartu zeuk. Idea da. Mosh, Scrapper! Etorri, Scrapper! Scrapper, mi cincho non zaude! Scrapper! Oh, nire katutxoa! Zer? Etorri txiki, etorri amatxorekin, hori da. Alde. Baina zu gorroto zaitu? Alde. Bera da bai, nire Scrapper pinzo. Zatoz ez negotxoa daukatzunetzat. Tori, edan. Ederki. Zer dori? Ikus dezakon. Arkakusoak! Tira. Ongi, arkakusoak hiltzekoa. Zatoz txikitxo, hori da, ederki. Ongi. Etorri barrura. Horrelaxe. Zer? Bin? Fuera! Familia bin! Eta ez hartu! Sartu, Scrapper! Itaron! Eraman hau ere!
Paluda! Musicce miteriori! Compondudena! Filanien!